Iepa lagunok ongitorri Lasto Txapelen kanalean, ni Lasto Txapel nauzuet, eren gortan berriz ere Total War Warhammer dakatzuet. Kasu honetan, nano ipotz hiltzaileak edo matadoreak erdaraz, hau da, ipotz hauek egin dute desore edo egin dute zeo zer oso txarra, eta orduan bilakatzen dira hiltzaile eta doaz bilatzen etxai izugarriak hiltzeko, eroiki hiltzeko, baina batzuek ez dute hori lortzen. Eta bueno, egin nuen froga hori, hiltzailea monstruen kontra, honi jetxeko diot apur bat. Eta goazen borrokara. Arma hau dirude baina asko ere gogorragoa da. Baina hiltzaileak, nahiko onak dire, edo suposen da onak direla etxai handien kontre, eta baina hori ikusiko da. Eta hauek uste dut ez dutela armadurarik, baina bueno. Unitate gehiago ditugu, baina dute arma hau, pare bat troll eta erraldoi bat. Zuek hemen. Zuek hor. Zuek hemendik atzetik erasotzeko eta zu... Ona. Zuek hemen. Eta listo. Hortik erasatzeko. Zirko da batalla. Ahora, zure gorra. Hor. Korrika. Zuek. Horra, atxer erretaguardiara. Eso hauen karga, ya zerakoa den. Armiarmaren kontra, armiarma hori da pasada bat. Eta gara hortik. Berriro gertatu zait kamarari, no, eso ez dut gertzen. Atzetik erasatuko dugu. Ona, korrika. Tarda hiltzaileak, hau karga izango da epikoa. Gainera frankotik erasatzen diogu.
Enkarga. Ikusten duzu arma ze polita den. Ez polita ez da. Nahiko itxusia da. Moduan irasteko zesango dela uste dut. Biderra da, irasi du, ez armi arma hori harrapatu behar dugu. Zuek ere armi armaren atzetik. Enkarga. Galdu ditut. Fuck. Hor daude. Bueno, ez bukatuko dugu eta listo. Nahiko garaipen urri esan dago txigatik hasi du, baina bueno, beren ejerzitoa izan dira 16, izan dira monstruak eta kaudillo horko bat, ez du sartu gringor bestela txikitu egingo ez dakit, duzen hiltzaileak egongo zirela hilda, eta den ikusten duzu, 58 egin ditu, eta esperientzia 2 puntu, erraldoiak esperientzia puntuatik got eta 54 soldadu egin ditu, trolak 2 eta 22, ez da kontun txantzen hartzeko. Bai, galdu dituzte 2, eta baira hasi dugu. Hau izan da dena lagunok, urrengora arte.